Zurekin hitz egin nahi genuen eta Adrianekin baita ere Abengoa enpresa andaluziarrarekin zer gertatu den. Ea laguntzen diguzuen ulertzen. Joan den astean jakin genuen Abengoak hartzeko dunen aurre konkursoa aurkeztu zuela Sevillako enpresa batean zorrei aurre egin ezin da. Zor hori nola berregituratu negoziatzeko helburuz 6.000 milioi eurotik gorako zorra du Abengoak. 25.000 milioi euro inguruko pasiboa eta ondorioz Espainiar estatuan sekula izan den aurre konkursorik handiena da berea. Zorra murrizteko helburuz negoziazioan aritu da azken asteotan Gestamp taldearen eskumendeko edo filialarekin, Gonbarri taldearekin, baina negoziazioa arkutxe egin zuen eta ondorioz hartzeko dunen aurre konkurso eskatu du Abengoak. Beatriz, zer gertatu da Abengoarekin? Zer egin dugu? Bueno, enpresa hau oso inovatzailea da, guztiz. Orduan, energi iturri berdeetan erabat bolkata dago, sartuta dago erabat, eta nire ustez gehiegi inbertitu dagoela. Energia berriztagarrietan. Bai, energi berriztagarrietan. Honek zer nahi duzan? Honek nahi duzan, hauek sektore honetan inbertitzen duzunean, berreskuratu egiten duzu horren emaitza epe luzien. Baina inbertsio finkoak epe laburrien inbar duzuz. Osea, orain eraiki behar duzuz planta guztizek, ez? Eguzkiaren plantak eta haizearen planta berriek oraintxe inbertitu behar duzuz, baina gero berreskuratzeko emaitza ekonomikoak, ez? Oso epe luzien berreskuratu egiten duzu. Honek nahi du esan oso finantz kopuru handia behar duzula egoera hori jasotzeko. Horrez gain, 2010an Espainiako gobernuak ataraban lei energetika espainola primas a las renovables delakoa, ez? Tarifa elektrikoa kontrolatu beharra eukan, eta orduan sektorenetan, ez? Energi berdien ganako laguntzak kendu ebazan zati baten. Bai, eta Abengoak hori leporatzen dio Espainiako gobernuari, ez? Bueno, zati baten ez da guztize, ez? Baina nipetzot hori gertatzen da batzutan enpresa oso inovatzailea direnean, eurek arriskua hartzen dabe, ez? Eta hemen kasu honetan arrisku mota bidagoz. Bata da ondasunaren aldetik, beren ondasunak oso inovatzailea direlako, eta beraz arriskua oso altu edeko, eta baita finantz merkaturen aldetik, ez? Ze astetu ditu baduzu, ze finantz politika erabiltzen daben, akzio mota bidekoz, dekoz A motatako akzioak, ez? Eta B motatako akzioak, eta, bueno, ondasun horrek, finantz ondasun horrek, nire ustetan oso arrokoiak dire Espainia merkatu batentzako. New Yorken edo Londresen, nahiko ohitute dago finantz ondasun horrekaz, ez? Baina nik nahi dut Espainiako finantz merkatua ez dagoela ohitute. Eta gero azkenengoz, eta amaitzeko, ze gertatu da honen ondorioz, hainbeste inbertitu dabe energi iturri berdeetan, heldu da momento bat euren zor maila, euren irabazi maila, baina 3 bider gehiago dela. Orduan, heldu da momentu bat, ezin izan dagoela horri eutzi, eta ikusten da zein egoretan dagoen enpresa, ez? Adrian. Bai, Beatrizek esan duena, ez? Azkenean, krisialdian zehar inbertitu dabe 17.000 milioi. Kopuru ikaragarriak eta flujo caja, cash flow eskorra negatiboarekin ibili dira, ez da. Eta, bueno, hor dago, zuk esan duzu moduan, alde batetik apostu innovatzaile bat, eta claro, oso sektore konkretuan, energia berriztagarrien sektorean oso apostu edo oso, ez dakit, arrisku politikoen pean dagoen sektorea. Claro, energia berriztagarriekin zer gertatzen da. Ondino, teknologikoki, ondino ez direla errentagarriak. Hori da, arazo. Orduan, apostu bat egon da, prima, subentzio publikoen bitartez eta energia horiek sustatzeko ondino, modu artifizialean, pues, bueno, espektatiba batekin, hori epe laburrera edo, teknologikoki rentagarriak bihurtuko direla. Hori ondino ez da gertatu. Ez hemen, ez Alemanian, ez Txinan, ez da. Eta, orduan, Parisko goi-bileran esaten zuten, ez dagoela jada utopien munduan pentsatzea mende bukaeran, 100% energia berriztagarriekin.
egingo duela aurrera gizarte eredu honek, ez? Baina oraindik urruti ikusten da. Espektatibak dira, hor oztopo teknologikoak dauzan dino. Eta esfortzu guztiak, barrera teknologiko horiek gainditzen, jarri esfortzuak egin dira bat konsumoa subvenzionatzen. Eta orduan horri dago erabaki politikoen arabera. Horrezagatik hain zuzen, hor dago beste arazoa da lotura politikoa bai. Ikusten badugu Abengoaren administrazio konseilloan hor dagoz goi mailako politikoak alderdi importanten guztiena, ez? Guztienak? Bai, guztienak. Orduan hor ikusten dugu alde batetik ziurazki lortu daben laguntzak neurri handi baten lotutak eta jarraitu diren politikak neurri handi baten lotutak dagoz lotura horiekin eta baita ere hemendik aurrera hartuko diren erabakiak. Hasi dira segituan hitz egiten balizko erreskate bati buruz eta, ni ez dago konzeptualki erreskaten aurka, beti ere lotzen badire plan objektibo eta serio batekin. Horren nahazten direnean lotura politiko personalak eta gaia beste komponente badeko. Jarraitu beharko dugu zer gertatzen den Abengoarekin urrengo egun eta asteetan. Beatriz Plaza eta Adrian Zelai eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik.